Disziplinari dagokionez, balen aipatu dugu, ze arazo ekartzen dizkigun, ekartitzaken ekartzen dituen, disziplina autoritarioak, talde hortatik disziplina eredu berri bat proposatu beharko litzateke. Badakit eskola batzuetan dagoeneko hasi direla disziplina eredu hau erabiltzen. Baina, bueno, baespa ere, hemen azalduko dizuet. Bueno, hain zuzen ere, itzeiten nahi naiz, bakerako hezkuntzatik sustatzen den disziplina eredu batetaz, disziplina demokratikoa edo positiboa bi modutan izendatzen dute. Eta, bueno, hemen egiten dena da, umekin adosten da, adosten dira arauak. Orduan, hasteko arauen premiaz kontzientziatzen dira umeak. Baina, benetan, beharrezkoak diren premiez. Genero arauak, adibidez, beharrezkoak aldira. Genero arauak. Hain amargatuta gaituzten genero arau horiek, zertarako dira baliagarriak? Ez dira, zertarako baliagarriak. Bueno, orduan, hasteko, bai, arauen premiaz kontzientziatuko ditugu, eta erakutsiko ditugu, zein dien, benetan premia ditugun arauak, premiazkoak diren arauak. Gero, arauak berrikusiko ditugu, eskolan, hau dana, ikaslekin batera, izan daiteke ikasgelan edo eskolan, orokorrean gero ikasgela eta bideratu, hori eskola bakoitzak nahi duen bezala. Baina, bueno, gero, demagun ikasgelan gaudela. Bai, ikasgelan ditugun arau implizituak zein esplizituak berrikusi, aztertu zein ditugun, eta, bueno, egin denon artean beharrezkotzat jotzen ditugun arauen arautegia, arauen zerrenda. Eta arau horiek austeak ekarriko dituen ondorio ezigarrienak ere bai. Hemen ja ez dugu hitz egiten zigorrez, ondorio ezigarriez baizik. Ondorio ezigarriak ere adostuta, ikaslekoarekin, irakaslegoarekin, dan guztion artean adostutakoak. Eta, bueno, horri dagokionez, ondorio ezitzaile edo ezigarri horiei dagokionez, ba, hemen erabiltzen da, gomendagarria da, erabiltzea ondorio logikoen estrategia. Nik badakit zuek horrela egingo dezutela. Ze hemen, 15 euroko, 50 euroko hitza da, baina oso gauza simplea. Hau izango izateke, ba, arauak aukeratzea hiru irizpideen arabera. Ui, arauak ez, ondorioak barkatu, ondorio ezigarriak. Aukeratzea hiru irizpide logikoren arabera. Lehenengoa, ondorioak izan behar du hautsitako arauarekin zerikusi zuzena, lehenengoa. Hau da, norbaitek ez dakit maila zikindu badu, ba zigorra ez dadila izan, margotu idatzi zazu arbelan 47 aldiz ez dut gehiago margotuko, ez dut gehiago zikintzeko, ez daukadako zerikusirik. Bale, bigarrena, proportzionala. Horrelako zikin, orban txiki batein badu, ba hori ez dezala 47 aldiz garbitu, ez dakit eskola osoa garbitu behar izan, ez, bere maila garbitu dezala eta kitxo, nahikoa. Eta azkenik, bueno, umeari eskatu behar zaio jokabide aldaketa, eta berriz egiten badu, bueno, desegokia den hori, ba, bueno, ondorio ezigarria gogorxeagoa izan dadila, edo, bueno, baina, bueno, hildo horretatik. Eta hori da disziplina demokratikotik proposatzen dena.